Arlas mendia oinez igoko dugu, Artzaparreta erreserba ezagutuko dugu eta Maule herria bisitatuko dugu. Larra Belagua ingurura hurbildu gara, La Contienda izeneko ipar eski gunera hain zuzen ere. Gaurko saioaren helburua Arlas mendia izango dugu, 2044 metrorekin. Bertatik, Auñamendi Belaguako ikuspegi paregabeak izango ditugu. Larra Belagua ingurua, naturgune babestua izanik, leku karstikoa da. Kareharria dagoen lekua. Kareharrian azkenean horrelako simak egiten dira eta lainoa dagoenean edo elurra leku arriskutsuak izan daitezke. Kareharria, harri gogorra izanik, badu debilidade bat, ura dena. Urak higatu egiten du bi eratara, alde batetikan higadura mekanikoa, uraren indarragatik, eta kimikoa bertzetikan. Kareharria harri sedimentario izanik, kaltzio karbonato hauniz duen harria da, eta urak egiten duena sustantzia hau disolbatu. Disolbatzekin zartadurak sortzen dira, hortikan zulo gehiago eta azkenean kobazuloak ere sortzen dira. Beraz, leku karstikoak arriskutsuak izan daitezke, kontu zibiltzeko lekuak. Sima batzuk harresiz inguratuta egoten dira babesteko, baina bertze batzuk ez. Beraz, kontu zibili beharko dugu horrelako lekuetan. Kaixo, Nafarroako Pirineoetako inguru garaienetara etorri gara, Larra eta Belaguara hain zuzen ere. Hemen, Europako erliebe kastiko handienetariko bat ikusiko dugu, eta baita pagoizei basoak ere. Bi eskualde alpetarrean kokaturik dago, eta altueraren arabera habitat desberdinak nagusituko dira. Horrela, 3 maila desberdindu daitezke. Gure atzean zonaldeko mendi handienak altxatzen dira, eta hoien artean Nafarroako mendi altuenak aurkituko ditugu. Ainelarra, Budogia eta Hiru Erregeen maila. Gaur bisitatuko dugun babesgunea mendi hauetatik zabaltzen da, hemendik pasa eta Belaguako txokora iritsi arte.
1700 metro ingurura arte, pagoizei basoek edo eta pinu gorriek beteko dituzte mendi magalak. Hortik 2300 metro arte, larreak, arkaitzak eta kasu honetan pinu beltzak izango dira nagusi. Eta mendi gailurretan, hau da, 2300 metro hietatik gora, landareri alpetarra topatuko dugu. Beraz, biodibertsitatea handiko gunea da, eta gordetzen dituen ekosistemen kalitatea oso ona. Hauek eta hemen bizi diren hegaztien aniztasuna mantendu eta babesteko, Natura 2000 sarean kontserbazio berezirako eremu eta hegaztien babesgune berezia izendatu da. Naturgune honen barruan oso ezaugarri desberdinak dituzten eremuak daude eta aipamen berezia eman zaie. Hoien artean, Larrako erreserba naturala dago, baita Aztaparreta eta Aukerdiko erreserba integralak ere. Gaurko saioan, Maule Lastarre herria ezagutuko dugu. Garai batean, bai Maule eta bai Lastarre bi herri ziren, baina gero ja bi herriak elkartu ziren eta Xiberoko hiriburua osatzen dute. Hemen daukagu Mauleko gaztelua, Gaskuñako jauntxoren gaztelua eta berez 12. mendeko gaztelu hau harreman zuzena zaukan Nafarroko erresumarekin.
Gaur egun, herri honek, hiriburu honek, ia 3.000 biztanle ditu, eta oraindik Xiberoan nekazaritza eta bezaintza dira bertako ekonomiaren ardatza nagusiak. Hauekin batera, hemen Maulen ere fama handia dauka espartinaren industriak, berez ja 20. mende hasieran, hemen inguruko Nafarra garaiko baileretatik edo ibarretatik emakume pila bat etortzen ziren. Aezkoatik, Erronkaritik, emakume hauek hemen enarak deitzen zieten. Alde batetik, urtero bueltatzen zirelakotz eta bertzaldetik baita beltzez jantzitak ibiltzen zirelakotz. Lehen erran dugun bezala, naturgune babestu batean gaude, Europako Natura 2000 sarearen barnean dagoena. Hemen garrantzia duen xoria basaoilarra da. Badugu hemen basaoilarra aurkitzeko aukera. Hortaz gain, bai abodi, bai ferial edo baita kontiendan ere, ipar eskigunea izanik, Nafarroko gobernuak antolatzen dituen ipar eski aste xuria egiten da. Beraz, hilabete gutxitan, hau xuritzen denean, aurrek bizi handia emango diote hemengo inguruari. Abendutikan, apirilera arte gutxi gora bera egiten da aste xuria Nafarroko gobernuak antolatutako ipar eski kanpaina.
Arkaitzetan bizi edo kabiak egite dituen espezie batzuk aipatu ditugu, arkaitzetan edo kareharrian espreski hazten den pinu berezi bat daukagu Nafarroan, pinu beltza. Nola liteke arrokatik edo haztea? Nola egiten du? Beraz, arkaitzan bertan ez da hazten, ez? Arkaitza egiten badiolako zerketu batzuk, txuloak, txuloak eta horietan beti altatzen da lurra zerbait, eta espezie honek bazka edo bilatzen duen edo dezakeen, ez? Pinu beltza, pinu sunkinata, Nafarroan kokatzen da oso esparru mugatuan, berezian, larra zonalde hortan, oso kurioso da, zeren esaten duzuna, zu erronkari aldera zuatzenean ikusten duzula arkaitz edo eremu hori eta hain basatia, hain lehorra, hain txarra bizitzeko, ez da, mendik eta ara, eta ikusten dituzulako arbola horiek. Gaur egun ez du inolako, comillas, produziorik eta antxe bizi dire, uste dut oso toki berezia dela, batez ere, haren inguruan eta bizitzen direlako beste animali batzuk nahiko murritutak eta dauzkadenak, adibidez, soilarrak eta, por ejemplo, ez? Orduan, espezie bezala, oso interesante, oso toki txiki baten dagoelako, hortik ateratzea, gaur egun ez du inolako zentzurik, ustiatu ez da ustiatzen. Bat ere. Nafarroan, Beti esan duguna, nolabait da. Modu esanguratsu bat behintzat ez? Nafarroan erreserbat dago. Ez dut esango, nunbaiten edo arbola bat erortzen bada, ez duten ikartuko. Pentsatu ezala, baina ez da ustiatzen. Hori bat ere. Udatzen da, lehen esan dugun bezala, ez egitea, nolabait ere, beste, hori ala da. Ni uste dut, ustiapen aldetik, ondoko tokirik edo urgina esateko izango zen, igual, Katalunia aldean, bai badiolako baso batzuk, espezientakoak, ustiapenak eta egiten direnak, Nafarroan, bat. Zero. Guretzako arraroak diren aleak gainera, zuzenak, lodiak, luziak, eta hemen dituguna, ala moduzkoak erdi okerrak, oso zaikusgarriak, hemengo pinu dibeltzaren badirudi ez dira espezie berekoak ere, baino bai izan bai daitezke, hor Belaguako refugio ondoan bai badira zulo baten eskiltzarratik barrura eta hor badire bere momentuen ez diapenak aprobetxamentua egin ziren igual duela 70 urte, 70 urte, eta seguramente handik izaiak pinu gorriak eta seguramente pinu beltzaren bat edo aterako ziren, seguro. Olako zuko batzuk, seguramentean arbol politak edo topatuko ez duten, gaur egun, zero patatzen. Altitude hontako basoetan Nafarroan dauden hegazti bereziak biziko dira, hala nola basaoiarrak eta telmanontza. Eta hauekin batera, Larrako lurretan Nafarroako Sarrio komunitateko purutsuenak topatuko ditugu. Zuhaitz hauek dira inguru hontako protagonistak, ez usteko lekuetan hasi eta itxura bereziak eratzen dituztelako. 1700 metroko altuera pasa dugu dagoeneko, eta Larrako inguru hauetan kareharriz egindako erliebe gorabeheratsua aurkituko dugu. Beraz, paisai karstiko honetan agerian gelditu diren arrokak izango dira nagusi, eta hauei atxikita pinu beltzak haziko dira.
Maule Lextarren, 12. mendeko gazteluarekin batera, Handuraingo gaztelua daukagu. Gaztelu hau, erabat zahar berritu zuten 17. mendean, eta berez gaztelu bat baino jauregi eder bat da. Jauregi honek, baditu 17. mendeko lehioak, lehio zabalak, baita ere aurkitzen ditugun baita adornoak eta moldurak eta bar, baina batez ere aurkitzen dugu teilatu erraldoi bat. Teilatuak ia jauregia baino handiago da, altuago da, eta berez egurrezko estruktura ikaragarri ederra da. Peskamu lepora iritsi gara. Bertan, atzean aurkitzen dugu Arlas mendia eta guk norantza aldatuz, ipar norantza hartuz, zuzenian tontorrera joko gara. Gaurko saioko helburua berriz ere lortu dugu. Arlas mendi tontorrean gaude, Gibelian, Aunamendi mendia, Areteko estazioa, Frantziar lautada eta bertze saio batean igotako hori mendia ere ikusgai ditugu. Eguna izetsua, baina giro paregabea. Horrela, hotzataz babestu eta saioari amaiera emango diogu. Esan dugun bezala, 1700 metro ingurura arte mendi magalak baso estaliak agertuko dira, eta hauen artean Pirineoetako pagadi basofiloak izango dira nagusi. Hauekin batera, izei eta pinu gorriak egongo dira maiz, eta hegoalderantz mugituz gero, larre eta bazkalekuak aurkituko ditugu, behi, behor eta ardiekin. Aztaparretako erreserba integrala pagadi eta izeidi birginez osatutako eremua da. Interes zientifikoa handiko gunea dugu eta animali askoren bizitokia ere. Gainera, naturgune honen zeruan hegaka hegaztiarrapari desberdinak antzemango ditugu. Eta hauen adibide, saiarreak, ugatzak eta saizuriak izango dira. Hegaztiekin jarraituz larre eta sastraketan interes berezia duten eper grisa eta lagopodo alpetarra biziko dira. Baso inguruko animaliak izango dira zonalde honetan ugarienak, eta hegaztien artean okil gibel nabarra eta okil beltza aipatu daitezke, baina badira ere Pirineoetako ugandreak eta ugaztun espezie asko ere.
Larrako paisaia oso berezia da. Erliebe karstikoetan agertzen diren ezaugarriz beteta dago, eta hauek lurrazalean naiz urpean aurkituko ditugu. Milaka urtetan zehar haizea, izotza eta uraren ondorioz sortutako paisaiak dira hauek. Uraren higadurak gainazalean ez ezik barnekaldean ere eragina izan du. Ura, arroketako zirrikituetatik barneratu eginda eta kareharrian kobazuloak sortuko ditu. Lurrazalean dolinak ikus daitezke. Hauek borobil formako depresio txikiak dira, baina harrigarrienak kareharrizko arkaitzetan aurkitzen diren zulo vertikalak dira, simak. Hemen ondoan oso ezaguna den San Martineko sima dugu, eta Europako kobazulo sistema garrantzitsuenetariko bati ematen dio sarrera. Kobazulo sare honek 1410 metroko sakonera du, eta bere luzera 80 kilometrokoa estimatzen da. Datu esanguratsu hauek ez dira Larrako erreserba naturalean topatuko ditugun bakarrak. Hemen 3000 kobazulo baino gehiago errodatu baitira. Ingurune bakan hontatik agurtzen zaituztegu, hurrengora arte. Hementxe dugu Maite Lepael, Xiberoko botzaren irratiaren langilea, eta noiz sortu zen edo ze helburuekin sortu zen irratia? Irratia sortu zen diala aspaldi, eraiten ahalda, 1982an, eta gogoeta baten ondorioz, eta orduan, eran behar da, Frantziako estatian irrati libreak zabaltu zirela, eta irrati libre parasta bat sortu zela, eta heben Siberuan zentako ez irrati bat. Eran behar da bai Ipar Euskal Herrian beste probintzietan ere sortu zirela irratiak, Lapurdin eta Baxe Nafarroan edo Behe Nafarroan, eta Siberoko botza sortu zen beraz, helburua zen Euskaraz irrati bat, frantses pixka bat ere, eta Siberotarer Siberoko berriak hedatzeko. Hori zen helburua, eta Siberotarer ere mikroa zabaltzeko, usteko mikroa eta berriak emaiteko. Orduan, Siberoko botza, asmentan, orduan kultura elkarte bat zen. Berez irratiare, baita ere, bultzatuko du, baita kultura, euskal kultura eta bar. Eta bai, helburua nausia da hori ere, euskal kultura eta sorkuntza anitz bada Siberuan, eta beraz, sorkuntza horien berri emaiteko, adibidez, zuek pentsatzen dut ezagutzen duzuela pastorala, urte guziz emaiten dena, Siberoko botzaen helburu nausia da pastoralaen segitzea, badira maskaradak ere, kantaldiak, eta emaiten dugu berri ebai, ebenko ikastoletan egiten dien ekintzak edo gai eskola, eta pasatzen diren guziak aipatzen dutugu irratian. Bai, egiarran, hemen Siberuan, hemen daukaze aski euskalki polita daukazue, guk ezagutzen dugu, batez ere, ezagutzen dugu hemen euskalkia hemen egiten diren pastoralengatik eta baita maskararengatik, eta gero baita ere, nolabait ere hemen euskara ze egoeretan dago? Hemen euskara ez da ingaski, ez dugu hoi erraiten ahal, ikastolaetan bada sekulan beno gehiago haur, gai eskoletan baie eta gaztiak aidia euskara mintzatzen dute, aleik ere, eta euskara beste guzietan bezala pentsatzen dut bide honian dela. Baikor izanen iz, ez ezkor, baina euskara gaztetan ikusten da eta haurretan eta bai. Bai, berriki ere entzun dugu, Frantziako estatuak ere beti ere ari da eragozpe txiki batzuk edo handi xamarrak jartzen, ezakit hori ere hemen nabaritzen den edo...
Bai, zen eta ikusten dugu ere, badira ikastolak alde batetik, bada eskola publikoa, frantzez estatiaena, eta eskola publikoetan elebidun sartzen dira, gehuak eta euskara emaiten da, erakasten da, beraz, bai, guk ere ikusten dugu, bai, euskara badela eskolan, badela, azkar. Eta gutxi gora bera, hemengo irratiko programazioan ze edukiak sartzen dituzue, ze musika motak eta ze berriak ematen dituzue? Erran behar da gue programazioa egiten dugula Euskal Irratien barne, badira Euskal Irratia Federazioa bada, ostean aipatu dudan bezala bada irrati bat Siberuan, beste bat Baixo Nafarroan, beste bat Lapurdin eta beste bat Antxeta irratia, ezagutzen duzuen agian, Antxeta irratia, gure irratia, Iruleiko irratia eta Siberoko botza, beraz denak alkarrekin lan egiten dugu eta baditugu horrenak alkarrekin. Amankomuna bat badugu, programazio amankomun bat, egunean zehar, berriak emaiten ditugu elkarrekin eta goizik guerditarratz eta programazio musikala berezitua da egiten dugu programazio musikal bat arratsez bereziki eta hala. Denetaik. Mila esker Maite. Mila esker zia. Mila esker. Hementxe, Maule Laxtarren bukatzen dugu gaurko saioa. Bertze bat arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.